Afalostean, Meredidek hilarriko kontu horri eutxe zion berriz ere. Zergaitiko jorratu behar diren beti bide berdinak. Zergaitik uste den gauzak erabatean egin daitazkela bakarrik. Gauza bera literaturan. Gure kultura txikiek berritu egin behar dutela. Egiteko moduak aldatu. Garaiei egokitu. Euskarria aldatu dela. Gaur egun ez da liburu bakarrik. Hortze daude teknologia berriak. Eta hartzailea ere aldatu dela. Ez dela soilik norbere komunitateko kidentzat idazten orain. Mundua txikiagoa da, tallineko jendeak entzungo gituen larun batean, eta hori duela urte batzuk ezinezkoa zen. Dena dela, susmoa dut ez dugula geure buruan behar bezala sinesten. Indarrak banautegi daude, jarraitu zuen. Malbinetako gerran gertatu zena esango dizut. Argentinarrek hartu zituzten Malbinak eta Erresuma Batuko armada joan zen ura libratzera. Bada, bi armadetan zeuden galestar hiztunak.